Ez da espiatzeko metodo bat. Ez da koronavirusaren aurkako maskara bat. Gaurko bi gonbidatuak aurkezteko modurik egokiena iruditu zait. Aiba, batoz. Xilika. Barkatu, Joseba? Ni? Joseba? Baita zea? Ke ba, konfunduta zabete, Esto Joseba, hemen Joseba. Nunda Joseba, hemen txe Joseba. Zein da hau, ni naizela, haupa bikote, zemuzeate. Hemen maskara bat, eta hemen maskara taldeko bikide, ezta? Zer moduz, ongi? Ondo? Ezin hobe, zuek ere bai? Bai, ondo, topera. Zein getilitu dira, lau zate taldean ez baina ez nazten, ezta? Bai, lau. Lau, eta zetorri zaten, bizukaldari honenak? Ez dakit. Ez dakit ere esango nuken, Disponibilitateak. Bestek lanean. Bestiak lanian. Eta gu lanik ez. Ados. Bueno, bikote, eta ze, bigarren diska aurkeztea zatozte, ezta? Nola da, Bai, izena? Ziklikoa. Ziklikoa. Bai. Eta, iparraldetik zatozte, lagarbi dago. Nondik zatozte? Gu etortzen gira itxasu eta bidarrai aldetik. Bikain, oso ondo. Bueno, eta orduan ze, sukaldatzeko prest etorri zate? Bai, Bai, Bai. Ba, bikote, ea, zemuzko olarroa iten dugu, gustatzen zaizue olarrua? Bai. Bai, Bai, ikusiko. Ikusiko dugu, zemuzko ateatzen zaigun, ezta? Bai. Bueno, ingo duguna da, olarrua eundokoa, aldi berian ondo pasa, eta ez pasa, betikua, goxatu. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu, nundi noebiliko gean, olarrua biteko garean. Ikuste zuen bezala, olarrua, gaur egun gutxitan ikustea gordina, beti guain negozita erostea, eta gero etxian bakizu parrilan pasa, olabian erre, edo sartaien erre, eta gero prestatu iten dugu. Gaur ingo dugu bertan negozi. Gatza desente gota bihartzaio, bestela sosu ateatzea. Eta guri sosua eta gustatzen ez errez, ezta? Fundamentuakin. Gatza desente gotako jo, eta gero, inbiar deu izutu, 3 aldiz. Azala ondo gelditzeko bere lekuan, iten dana da barroa sartu, atea. Itxoin 5 segundu, berrio sartu, atea. Eta 3. ja egosten lagatzen dugu, bale? Normalen, kilo bakoitzeko, 35 minutu behar izateitu egosten. Orduan, honek kilo tardi dakala, kalkulatu. 45 minutu egon biharko du egosten, bale? Eta, gio ingo deuna da, laungarri patata pure bat. Patata purea baino berezia, hemen dakau patata moria. Patata moria ingo deuna da, egosi, behin egosita honian zuritu, eta gero ingo dugu krematu, gurin pixkatekin, esnegaiakin, platera eratzeko garaian jarriko jau, oinarri bezala, pure patata hori, gero olarrua sartaiti pasa eta prejitu puntu emango jau, eta piperrautzakin bukatu ingo dugu. Hemen gaur bai intxaur muskatua, pixka eta berazteko pure patata, eta gatzare bai botako jau sosito ezibiltzeko, bale? Gero ingo deuna da hemen, 3 gauza, lagungarri. Hemen arrautza eskaldatu ingo dugu. Xorro baten sartuko dugu. Film papelan barruan sartu, olio tanto jarriko jau barruan, arrautza bota, gatza pixka bota, itxi, eta gero 5 minutu egosiko dugu, eta hoire bai, plateran erdian jarriko dugu. Hoi gutxi balitz, hemen ingoitugu biribil batzuk tipulinana, moztu, askatu, irinetik pasa eta prejitu. Eta baita eringo dugu alioli bat, hobeto esan da, maionesa bat, baratzuri duna, baina baratzuria konfitatu ingo dugu. Oliotan konfitatzen utziko dugu, eta behin konfitatuta gola, arrautza gaitu, ospin tanto bat, olio agatza, birrindu, eta maionesa pixkate bai platenean jarriko dugu. Ados? Bai. Itxura ona. Bueno, guain lanian jarri bergetan mingaina emane bai, Bueno, niko larrua jarriko martxan, azteko eta behin, bale? Eta beste alde, adibidez bitako batek, hemen, tipulina honei, ez da oso fina moztu, ez dela geho puskatu iteia. Pixka potolua moztu horrela, lehendabiziko geruzak kendu ite jau, nahiko fibrotxo izatealako, eta gainuntzekoak askatu ite ditugu, puskatu gabe aldeun neurrian, eta irinetan utziko ditugu, bale? Eta beste batek, hemen dikan,
amarrale hola zuritu, eta oliotan konfitatzen jarriko ditugu alioli jaiteko, bale? Ados. Ez dio, zuek, a ber, dona egin, ona zuen Zuk, bezala. nik hau ginen dut. Venga, ba, oso Oi, ondo. oi, oi. Hemen esan dakua, ikusiko zue, Honek ez dakakatzikan, da betu zen bagatza botako joten, bildurri gabe. Eskukada txiki bat, beste bat, eta hirugarrengo bat bai. Horrela xe. Bestela sosu bat eatzea. Urasko dakaten mene bai, Hori egila da. Bueno, bikote, Bai, kontatu, bigarren diska, ez da? bai, Ziklikoa. bigarren diska. Ze topatuko du bertan? Elektronika eharra bentsat, ez da? Bai. Entzun da nitxok eta erritmo eharra daka, ez da? Bai hori da, lehen diskari buruz alatzen da pixka bat estiloaren aldetik. Eta bai entzuten ala elektronikoago dela, estiloa. Eta bai, eta album hau 10 kantuz osatua da. Vale, 10 kantu intro topatuko bat. ditugu. Eta intro bat. Bai, 11garrena o bat gehi amaika behatzi? garkena. Bat gehi 10. Bat gehi ama. gehi ama, Vale, hamaika. vale, ondo. Danak hildo beretik jungo dia, gutxi gora bera, edo... Bai, azken finean, ez dakit, estilo atseman dugu, saiatu gira kolore bat atsemaitea album horretatik, eta maskak taldea ere kolore bat ukaita importante atsemaiten ginuen. Eta egia da lehen albuma joka zela, joka popa, eta orduan estilo zaldatzea eta ber kolorea atxikitzea uzen zailtasun handiena, baina nik uste Nola etorri da aldaketa hori? Zeratik lehen dabiziko pop disko horretatik guain hainbeste elektronika sartu? gu joan gira aldatzen gu lauak. Egia da lehen albuma duela 2 urte kaleratu ginuela, eta orduan gu garatu gira, adina, bai artistikoki, eta orduan elektroa hasi gira entzuten, festival batzuetara joan gira, eta amorostu gira estilo hortaz. Dantzagarriagoa, Dantzagarriagoa, edo, bueno, bestiare bai, ez ez da? dakit. Bai. Beste estilo bat, eta hori nahi ginuen egin. Eta, guain, holtza gaina jute zeatienian, plazan batea edo lekun batea, elektronika garrikarrik entzungo dugu? Aurreko kantun bate bai topatuko dugu bertan, edo nola datorru da berri hau? Holtzaren gainean, bai, beharko dituguna hasi gure kantu berriak eta gure lehen diskoko kantuak ere. Eta orduan hori egiteko estiloaren aldetik oso ezberdinak dira. Orduan behar izan ditugu lehenengo diskoko kantuak berritu pixka bat estilo berri untara ekartzeko. Orduan joteko dituzue lehenoko kantua, baina elektronika pixka sartu eta Bai, barruan. hori da. Ondo zio. Beitu hemen, Olarro eharra, Buah, Katxarro eharra, emateu beira da hola hemen, Beitu lagunak, eta bi. Emateu begila beira dakala, baina ez da beira. Hemen dagoena da, tripa guztuta. Tripak eta teata daude. Beitu, eta esan dizutena, 3 aldiz izutu behar deula. Beitu, sartzen deunian behin, ja, txak, barroaino sartu, eta traka. Lehendabiziko puntxua eman zio. 3. utziko dugu barruan, Hau, berua dao, beste behin sartuko dugu. Beste izutu puntu bat emateu. Honek laguntzen diona da, gero azala bakizu batzutan biuna topatzen dugu. Bai. Honek laguntzen diona da, azala bere lekuan gelditzia. Ados. Bai. Eta hola geho, mosten deunean, prejitzen deunean, bestela azala biunegila gelditzea. Eta ikuste, zuet ja, nola azala heldu bezala indan, Bai. ulertzen? Bai. Eta venga, 3. barroa, egostea. Eta, aprobetxatuko deu, eta nik hau galiziar batzu ikusi diot, eta ingo deuna da, patata, bai, bertan sartu, eta bertan egosi. Bai. Bai, Ados. hola aprobetxatzen dugu ur berdina, patatak egosteko, eta gero gaina patatake, holarrun gustua. zapore pixkare bai hartzeu. Vale? Bikain. Ordu ningo ditutena da patata hau barrun sartu, egosten laga, Hostia. eta bagoa, txerrik itxarraka. Nola zoazte horrekin? Ondo, Emeki. hauek zeintuton... Bai, hauek irinintan irinean. sartzeko. Beitu, ingo deunaek Da teknika bat, berezi bat? batxit eta Bai, betxi, beti. ez da? Bai, hori Hori da. Venga, ingo deuna da, beitu, arito gaskatu. bai. Lehendabizikoak jakendu jok, ez da? Bai. Vale, gainuntzekok, suabe, ni bezala ez, puskatu gabe albaek, eskutea izateatzen, vale? Hola, taka, baten bat puskatzen behar, perkitu eta goxua geldituko ekeberdean. Ondo, atea Goita. guztik. Banatu inbiar ditugu.
bai, justu hori, barruan bikila zitxatorren, Bai. bikila, baina igual du. Hola, gehiago atako ditugu. Bat baizik. Eta gero egingo dituguna da, horiek ja irinetan sartu. Vale? Ados. Vale. Jari Hau- naiz zemeki baina. Venga, oso ondo. Hau egingo zeguna dek, satar puntxu hauek eta kentzen jungo ditu, vale? Ados. Ondo aiaiz, ondo aiaiz. Bueno, hemen, nik beste puntxilla hartuko jat, eta hauek kenduko zutenek beste pusketa hauek. Vale. Azken aldian, batzu ja nahiko beltz puntu hauek ekartzen ditue. Izatea omen da, azkenengo aldi hauetan aurreko denboraldian ura asko egon dala. Eta ura asko otean ian, batzu ja fresko eta berren beltz puntu hauek gehiago ateatzen zaizkio. Ados. Ez da zer gertatzen, kendu ite jo eta berdin alda erabili. Bueno, bikote eta zuek, entzule bezala ere bai, ja pop rockare alde bate hautzi ezu eta gehiago elektronikan zaudete murgilduta, edo entzule bezala ze gustatzen zaizue. Guri gustatzen zaizkigu musika estilo pila bat. Ongi dena gurauen hartan baitugu lauak maite ditugu estilo ezberdin hainitz. Eta hori egiten du ere gure soinuetan pixko bat sartzen dena horako ezberdintasun bat. Bai, influentzi desberdin batzu ditugu, adibidez Batxitek hastapenetik elektroa oso maite zuen, asko. Eta orduan nik egia ingles soinu joka maite nuela gehiago. Eta besteek beste estilo bat. Eta orduan gu lauen estiloak elkartuz, hori atera da. Beraz, entzuten dugu orainik joka eta elektroa, baina joka ez dugu baztertu ere ez. Bikain. Da justu estilo aldaketa bat. Zein da taldian, zein da gehien amareatze joan zenei. Horre hongo gabetan batek jo jotzeula elektronika aldea, beste beti lehenoko heldu nahi diola, Zein da hor... Azken finean... Danon artean moldatzen zate? Danen artean moldatzen gira, bai. Baten bat hor lianteo esatea, Bai, ez da? Ez da etorri, ez da? Hori da, beste biak. Vale. Ondo. Bueno, eta erreza izan da akordio batea iristia? Bai. Bai, Egia efektuko. Gu konposaketa egiten dugunean, musikak sortzen ditugunean, lauak gira, sutan, edo... Laua zaudete hor? Entzatzen gira lauen artean dena sortzen, eta ez bagira lauak gauzak aintzinatzen ditugu, baina launaka autoak egiten ditugu. Vale. Eta orduan, hola lan egitearen, hola lan egiteak permititzen du koordenatzea estilo batera. Eta adibidez, nola moldatzen duzue? Lehendabizi zer dator? Letra dator, o lehendabizi doinua, nola antolatzen zeate kantu bat osatzeko garaian? Aldi guziz, kasik gitarraren aldetik hasten gira. Betik ekartzen ditu olako riff batzuk eta hortik abeatzen gira. Eta gero, hau zen lehen diskan hau eginten ginuen asko, eta diska berri honetan, ziklikoan, nahi ginuen pixka bat harmonizatu gehiago musika eta letrak. Eta orduan hor egin dugu elkarlan bat bai letra egileekin, dena ondo sonatzeko. Vale, eta letragileak, orduan zen da letragileak, zuen lauretako inor ez da? Kanpoko mon rerbeten bostatzen ditu? Bai. Seratzen gira albezain letra sortzaile gutxiekin lan egitea, ukaiteko koherentzia bat, eta hor albuma hontan izan da Aize Albor, Energeba, Antxon Lajanaburu lagun bat, eta Ahetz Etxart beste lagun bat. Eta haiek dute dena sortzen, guk ideiak eta gaiak sortze ditugu haiekin. Ze ona. Eta ara, ukaiteko koherentzia bat nahi izan dugu albezain pertsona gutxiekin lan egitea. Ze topatuko dugu letretan, zentzungo dugu, zertaz itzitezue? Egerteko album horretan aski pertsonalak dira letra horiek, nahi izan ditu osasun mentalari buruzko gai batzu aipatu. Album hori ziklikoa deitzen da, biziaren zikloa aipatzen duelako, eta orduan ahremanei buruzko gai batzu aipatzen ditugu, amodioa, dolua, eta hainbat gaiak, eta aski pertsonalak dira, eta orduan... Dira gai batzuk, edo guk bizi ditugunak, edo hurbiletik bizi ditugunak lagun batzuen artetik edo
hola, familiaren artetik. Amodiona, albokoana, no? Ta Bai, bestia... hori da. Ai, ama. Ondo, bueno, bikote, hemen, olarrua egosten dakau, baratzuriak konfitatzen dazkau, eta bitartean erreportai bat ikustea jungo gea. Ados, ondo. Ba, zehazki jungo gea, Ondarri biraino, Arrantzale txokora, eta ikusiko zuen, bertan otarrenskekin indue, otarrenska kurruskari bat, erra, oazen bertara. Eguardion, Joseba, hemen gaude, Arrantzale txoko tabernan, Ondarri bin. Ni Iñaki Amiano naiz, eta gaur aurkeztuko dizuegu gure proiektua. Arrantzale txoko taberna nire emaztea eta nire arteko proiektua da. Betidanik lokal hau jatetxe bat izan da. Bertakoentzako oso zuzendua eta Arrantzale txoko izena mantendu da. Eta betidanik arrantzaleak hemendikan ibili dira, bertako jende asko etorri da onara jatera, eta guk hartu genuen proiektu hau ilusio askoz, 7-8 urte itxita zeraman lokal bat zan, eta aukera bat ikusi genuen taberna bat berritzeko lokal hontan. Saiatu gea apaingarrien artean etxe bizitza ekartzen zituen koloreak mantentzea. Etxe bizitza txuria eta garranatea da, eta gure mobiliario guztia txuria eta garranatea da, egurrezkoa, barrenan ere bai saiatu gea bai harria eta bai egurrezko bigak mantentzen, eta mix hori gordeta betiko toki bat berrituta ikustea. Arrantzale txoko taberna bertakoentzako bideratutako proiektu bat da. Jakinda ere, kale hontan kanpotar asko etortzen diala, herri turistiko batean bizi garelako. Baina gure proposamena betik bertakoak asetzeko bideratzen dugu. Gosaritatik hasten da, pintxo hotzak, pintxo beroak, atunean pintxoa, txakan pintxoa, tortilla patata oso goxoa ere bai saiatzen gai izaten beti. Eta pintxo beroen artean oso nabarmena daude txipiroia, gaztain saltxarekin eta gure entrekota pipergorrikin. Razioak, postreak bertan egina, beti dena produktu onarekin, kalitatea, eta gu beti saiatzen gera bertako produktuekin lan egitea, garaiko produktuekin lan egiten. Tomatia dagonean, bertako tomatia erosten dugu. Antxuak daudenean, antxuak ekartzen ditugu. Egaluzea dagonean, marmitakoa egiten saiatzen gea. Gure ardo eskaintza oso zainduta dago. Bertakoak edaten dituzten ardo goxoak ematen ditugu, prezio egoki batean, eta baita ere beste ardo politagoa ditugu, beste prezio batzuten ere bai, nahi duenarako. Eta orain, prestatuko dizuet, hemen ospetsuenetako den razio bat, otarranxka karraskariak. Gaur, otarranxka karraskaria prestatuko ditugu. Zergatik prestatzen dugu platera hau? Ireki gudenedikan, plateretatik eskatuenetareko delako, oso monkadu erraxa delako eta oso atsegina. Lehenik eta behin, otarranxka on batzuk erosi behar dira, otarranxka horiek ondo garbitu, ertain batean erosi alba da. Errezeta oso ondo islatzen du gure sukaldatzeko modua. Gu beti produktu ona aukeratzen dugu eta saiatzen gea gehiegi ez aldatzen produktu hori. Hobetzen saiatzen gea, baina gehiegi aldatu gabe. Ondoren, arrautzon bat aukeratzen dugu, otarraxkak ondo arraustatzeko, pankoa ondo hartzeko eta irina ondo hartzeko ere bai. Garagardoa behar dugu ere bai, infusiorako, eta ondoren, 180 gradutara frijitzen ditugu, 2 minutu, gehienez, otarraxkak puntuan gelditzeko. Gehiegi frijitzen baditugu, otarraxka idorra gelditzen da, eta pankoa beltzetu egiten da, eta horrek zapore txarra ematen dio otarraxkari. Pankoa erabiltzen dugu rebozatu fin bat egiteko. Aboan, otarraxka gehiago nabaritzeko, baina krujiente puntu hori ere bai oso atsegina delako. Frijitu ondoren, atetzen ditugu, eta jarraian platerra montatzen dugu. Siratxa maionesa prestatu egiten dugu, eta otarraxka bakoitzari tantatxo bat jartzen diogu, eta potexo batean pixka gehiago ateratzen dugu bezeroak dastatu dezan. Siratxa maionesa egiten dugu, maionesari punto pikantetxo bat jartzeko, baina ez gehiegi. Otarraxkari oso ondo etortzen zaiolako puntuxo hori. Platera hau, gure kartan sartzea erabaki genuen, ezberdintzen gaituelako, mokadu oso errax bat delako, proteinako mokadu on bat delako, bai helduentzat eta bai umeentzat, edonor jan dezakeen gauz bat delako.
Bueno, Joseba, hemen dituzu, Otarrenska karraskariak, Hondarribin, Arrantzale Txoko tabernan, San Pedro kalian, portuan. Etor zaitez nahi dezunean, mila esker eta hurren arte. Haupa Hondarribi, gora Iñaki, eta induen pintxito hoi, Ze gauza, ona. Ai, ama. Bueno, besarka da hondi bat, jarraitu olako gauza eharra egiten, eta, bertara jute behan, ez da? Bai. Uda parten ezuek ostaldea, gongo zeate, Hondarribi aldea, eta hortikan, ez da? bai. Ondo. Gustatzen zaizue, Hondartzaldea jutia, surfitea, o Bai. zeitezue, okeion mendira jute zeate, edo ze? Guk biak egiten ditugu, baina egia surflariak bilakatu girela hor Bai, dela gutxita. Bai. Lanik ez dugu, beraz, egunak pastu behar ditugu ondartzan. Eta noa jute zeate, landa aldea, edo ere bai... Ez, angelun ahitzen daia. Eta leku beharra. Eta dugu Donosti, beraz, gogoa eman digu. Abertzau taldeare betortu zaten pixkat, Bai, taldea, Bada, no, ondartze dira, bai. Bai, ondartza eharra da. Eta olatua lasaia eguak, iparraldenetan, ja, landaldetan, bortitza Bai, izaten bai, zen hori da. normalian, Bai. gure kostetan pixka lasaiak. Gu arroka puntutan de bado de olatu fuertia, baina ikasteko zautza da ezin hobia. Eta maleko jan pasiatzeko ja zezanik ez. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen. Beitu, olarruak. Hau, beitu, pintxatuko dugu burua. Beitu, Duzeko beharra, Polita, Bai. Beitu, indeuna da, ja, patatak atea egostea, olarrua illa beitu, sartze zaio nian hola, eta barroa sartuta, ateatzea nian errez, ja, nahiko inda dao. Zante duen bezala, hemen, Zukal Herrian eta telebistan genialean magia desente iten dugu. Ordu nahu, ja, iten deuna da, atera, patatak atea ditut honea, 45 minutu pasadia, eta hau hemen usten dugu. Eta hor lasai, bero usten dugu pixkat epeltzen lasai. Eta gero bai nola pregitu nahi deun, ingo deuna da, atea lehortzen utzi pixkat, bestela botako dugu sartaira eta saltoka hasiko hori, eta hobeto da pixkat atea eta lehortzia. Orduan, guain urrengo urratzak egin behar dituguna da, bat, patata zuritu. Patata zuritzeko, zenek hartuko lan hau, bitatikan. Opa, nik egin dut. Geuk. Beitu, pixka sartzen dek, eta tira egite jok, bale? Eta tiratzen jute izorrela, pixkanaka, dana garbitzen, bale? Bai, bikain. Venga, hoi, ire kontu, Ja. azalak honea bota, eta botako dugu gero gurina, esne gaina, birrinduko dugu bertan, da azkenengo ikutu emango jo. Bale? Intxaur muskatuakin. Eta beste alde zujungo zea arrautza prestatzen, betu. Arrautza prestatzeko, betu, hemen txe bertan, hor bola handigila da. Ingo ekenadek, hemen, hartuko papela, papela ez, plastikoa barkatu, eta betu. Aurrena ingotena da, hau, pusketa da moztu. Eta pusketa hori izangoa, gio koapillo egiteko. Vale? Hau da gio koapillo egiteko. Baina, lehendabiziko egiteko, hau, hartzen dek, gainen jartze jok, eta barroa sartzen dek. Mozte jau, bigarrengo ez dira hunduko, hundik hasi, Eta hemen, guain goekena, olio tanto bat, gio, arrautza botata gio, gatza tanto bat, eta gero, iten dek, sakito bat bezala itxi, eta honekin itxi iten dek. Eta koapilloa egite jo, bale? Venga, baina korapilloa ez dugu egiten. Zatikan, gio koapilloa egiten badu, gio askatzeko garaian zaila gelditzen. Hor, nik ura jarriko eta gozten, eta honekin, izten bazu, sakitua, eta maten behizkozu 3 buelta, jak helduta gelditzea. Ulertzen, gio gola, 3 buelta bestaldea eta listo. Bikain. Venga, ire kontu. Hemen arrautzak, olioa eta gatza. Eta, nien berdetena da, Horrekin hasi behar ez? mingaina eman, ozein bertziot, venga, maionez egiteko prestatzen jungo nahiz hemen gauzat. Bueno, eta bikote, gaur. Bueno, ja, hasi zeate, ezta? Diska plazaratzen, baina gaur Bilboazo, azte, ezta? Plaza ondila, ezta? Hori da. Kafe antzokira. Kafe antzokian, ezta? Ze, egon da zaudete o lehendabiziko aldia da? Lehendabiziko aldia. Bai, Txitxare badaude hemen tripan, edo... Pixka bat, bai. Zubaldatuta gero ja lasai. Areto mitiko bat da, egia jateko astapenetik taldeen artean, talekideen artean, erran dugu, Kristona izango litaike Bilbon jotzea kafe antzokian, eta gaur da. Eta lortu dezu, eta gaur da eguna, ezta? Beraz, Kriston blazera. Ze ona. Dana salduta dao? O gau, hendikan eskuragarri dago sarrerak edo... Eskuragarriak orainik. Bai, Erosten aldira bai. Vale. Zenbat ez dakit, baina bat dira orainik. Bat, itxi, eta gero bestia, hemen olioa eta gatza. Vale. Gatza pixkat. Bai, gatza tanto bat, olioa ja bota dezu. Zera tanto bat. Bai. Hainitz bat? Ez, gutxi.
Oso ondo, nahikoa. Are. Vale, eta bertan, ze topatuko dugu? Holtza gainean iotze zatenean, zer... Gitarra dakazue, bateria ere bai. Bai. Gio elektronika gaur ere bai, teklatu ere bai, Bai, egongo horre, ezta? teklatuak zen dira, bai, lehen kontzertuan bezalakoak, baina ezberdintasuna izanen da Betik eta Patxik kantariak joko dituztela ere batzutan tekla batzuk. Vale, Bai. vale. Eta, abestu, ze, Patxi bakarrik abestegu, o Patxi. zema zaudete horra abesten? Koruak egiten ditugu batzutan, baina... Bai. Ez Gutxitan. zainitze. Gutxitan. Bai. Ez gira kantari honak. Zuen, jateko. adibidez, zein da zuek zertan ibiltzen zate bagoitza? Nik tekletan, Bai, Eta ni gitarran. eta gitarran. Bai. Eta, Eta gero, bai, saiatu gira argiekin, guk baitugu argiak dena... koherentea iziteko. Bai, badu argiso bat, gure Argi argi showa. teknikaria heldu da, soinua ere, baina eta landu ditugu argiak zinez ukaiteko elektro ispiritu hori gure kontzertuan ere. Eta orduan bai, azkenan gure kontzertua da so argi eta soinuan. Orduan xarma eharra egongo hor estenatokian, ezta? Espero Bai, dugu hori baietz. da. Ondo. Bakarri zaudete, o badago telonero ikan, edo beste talde ikan, edo... Bai, beste tale bat bada burutik Vale, lagunak eta ara. bikain, Beraz, bikain. plazer bat haiekin jotzea ere. Lehen alia izanen da, bai. Haiekin Bai, jotzea, Bai, bai. lehen alia. Ezagutzen dituzu ere bai? Bai, Gaztiak dira zuek bezala ere bai, edo... bai gazteak, uste Hori da, bai, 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 bai. gure adinekoak. Gure adinekoak, hori ustez. Vale, vale. Bueno, ikusten duzu hemen, no? Laingo dugun alioli hau. Bakizue alioli baionesa bat iten deunean, baratzuri ale batekin gordina, da pikante ateatzea. Ados. Baina ikusi zuen guain zenba baratzuri botako joan, eta ez da ateako pikantia. Zeratik konfitatzen deunean, suabe gelditzea. bai. Ados. Eta gero zapore harra daka, goxua, baina ez daka pikante puntu hori. Eta hau erabili nahi dut, olio hau. Zeratik oliba bota deu, bakarrikan utziko dut pixkat ostutzen. Gehiago esango zuet, pixka gehiago ostutzeko ingotena da ontziz aldatu. Zergatikan, beru egia botatzen bat horre, arrautza gogortu ingo zaigu, eta nahi deuna da ostutzia. Orduan, bertara botakoet, utziko hemen pixkat, eta gero xioia elkartuko dugu, birringailuakin birrindu eta prestatzeko ongi. Bueno, nola zoazte hor? Ondo. Ez dakit. Ondo Ezin ez? hobe, ezin hobe. Ura jarriko ete gozten bai gero, hori egozteko. Eta hemendik aurrea, betzat ere bai, bueno, udaberria eta udara etorriko zaizuela, ba, kontzertu mor batekin puri-purian ibiliko zeate, ezta? Bai, bai. Nondik noa ibiliko zeate? Ba, deia iparraldean eta hegoaldean ukanitugu kontzertu batzuk. Eta iparraldean izan dira bai makeako pestetan, eta horako erriko pesta lodietan. Bai. Eta gero gure kontzertu guziak pixkanaka ezarriko ditugu gure web gunean. Nola jarriko du, maskak? Maskak.eus. Eta hortxe bertan, ja Bai. txilikatuko dituzuen, nondik noa ibiliko zaten. Bai, Bai, hori da. Eta jungo zate, adibidez, Espainian bestaldea, o Frantingor aldeare bai, o urrutira bakazue zerbait lotuta? Helburua litaike hori, Euskal Herri osoan jotzea eta gure albuma presentatzea, baina egia errateko bai frantses aretoetan edo Espainiako aretoetan gure helburua da ere Euskal Herri iruntz, ez dakit. Bai, Erakustea, aurkeztea bai, eta goxatzia, ez da? Bai, bai. Eta diru hartu eta txea gutia. Eta, Diru asko. dana heldu berzaio, ez da? Plazer hartzea lehenik. Eta ze gustatzen zaizue gehiago, herriko plazetan, o areto berezitan, edo nun gustatzen zaizue gehiago ibiltzea? Egia... Opa. Ez berdina da. Nik maite ditut eszenatoki handiak, Bai, izugarriak direlako eta argigarria delako olako holtzetan aritza, baina egia publikoarekin ez dela behar emana, arito txikietan baino, eta bai, aritu ginen Baionako pestetan ostatu batean, eta hor ginen publikoaren kontra ginen. Ikararrik jare Bai, bai, eta no? hor, Bai. zinez Batzutan, bikaina zen. noiz, hemen bitu artista mordo bat etorri da, eta izan die, egia esan, batzutan emateu leku txikitan, bertan dagazu ikuslia, aurrez zaude, itzein iteizu, ia txistu da, botatzen zuten Bai. iteizu, Bai, ere. baino, ia, ez zaio, baino, elkarrekin zaudetela areto handi baten zuek, bakarrik goian, zuen erara, eta igual lasaiago duten sala. Jende gehiago, baino aldi berian,
zure holtza gainin zaude zureakin, da desberdina dala, ez da? Bai, askoz desberdinakoa da. Jende pila bat aintzinan duzularik, ez duzu presione handirik, zen eta ez duzu ikusten pertsona bat, baina ikusten duzu multzo bat. Eta jende zure urbildearik eta guti jende badarik, baritu ginen, ziren 20 pertsona gure aintzinean, eta... Segun zein dan, eta zetu bakauzakatzen zaizun, eta... Eta harrigarria da, zinez bai. Zailena da, bisaien ikustea. Norbaitek ez badu plazer hartzen ikusten da bisaian. Eta multzo bat denean, ez da ikusten, bada 1000 pertsona baina... Claro, ez diozu arpegiako gestikulazioa hainbeste nabarmentzen, ez da? Bueno, lagunak, hementxe, oso ondo, hau gero birrinduko deu, gurin eta esnegai pixkatekin. Ezin jo, behitu, nola, baina bero dago, baina pixkat batzutan ostuitea eta hobeto birrintzeko, ingoetena da pixkat epeldu esnegaina, gurin puxketa bota, vale? Eta epeltzen jarrikoet gio ondo birrintzeko. Gio botako jo, gatzan puntua berbadu, eta baita ere intxaur moskatua. Bale, hoi listo, alde batetikan. Gio inbiar diauna da, hemen negozia arrautzak, oso ondo, behitu hori bera bota organikoa, eta olioa zebai jarri berden martxan, prejitzeko gure arituak. Behitu hau ja ostu zaigu, hemen maionezeiteko, listo dakau. Bale, orduan. Kontrolpian dakau, pure patata, olarrua, hemen alio lehia eta hor arituak. Ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, eta hueltan dena bukatzea etorriko gea. Zehazki guaz, kuko jatetxea. Ikusiko zuen, ze jatetxearra, fundamentuakin, hori bai, ni bezala izan behar da, Danetik gustatu bertzaiz, area jutezea, jakin gabe zer dagoen jateko. Beak emateik, merkatuan topatzeuna. Ikusiko zuen ze jatetxearra. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, egunon, Iñaki Telleria naiz, eta gaurkoan hemen gaude Ormaiztegin, gure jatetxea, kuko jatetxea ezagutzea. Guazen barrua. Bueno, jatetxe hau Goierriko jatetxe historiko bat da, 30 urte baino gehiago daramatza irekita, eta kasu honetan gu 2022an hartu genuen. Lehenoko jabea Iker Markinez Alegia oso laguna zan, eta bera beste proiektu baten nahizon murgildu, eta guri Inigo eta neri, nire sozioari eskaini zigun, eta gu aukera ona bezala hartu genuen, eta hartu genuen jatetxea. Jatetxe hau ez da oso handie, 20-25 lagunentzako kapazia dauke, eta kasu honetan bakarrik 2 langile gara. Ni Zukalden naola eta Inigo nere sozioa kanpon jendeari atenditzen. Lortu deu konplizidade bat jatetxea ondo eramateko eta hola moldatzen gea. Gauza da, 0tik 100era dana egin behar degulagu. Bai fregatu, bai garbitu, bai zerbitu, bai dana. Bakarrik eguerditan iten deu lan ostiralak endu eta baita gaua iten deula, eta igandetan itxi iten deu. Kuko jatetxean ez dau menu finko bateik, baizik eta segun egunero zer erosten deun bai azokatan, baita arategitan, bai arraindegitan, segun zer erosten deun, guten geun menuak eta janaria moldatzen. Gaurkoan adibidez, horburukin ingo dugu plater bat eta beste bat Basatxerriko presarekin. Gu hemen Ormaizten egonda, daukeu bezero mota asko, baina adibidez aste barrun jende asko etortzen zaigu enpresa mundutik. Hemen Goierrin tejido industrial bastante handia dago eta enpresekin ondo egiten deulan. Baina baita ere, hemengo jendea, Goierriko jendea, Tolosaldeko jendea, Zumarragaldeko jendea baita etortzen zaigu, era ezberdinekok. Hemengo bezerok normalen etortzen dienen, alde batetik produktu ona eta goxoa jateko aukera aukitzen dutelako etortzen dien oski, baina beste batetik baita, pixkat sorpresa puntu hori lortzen deulako. Ze normalen jendea ez daki ze jan behar don. Egunen bertan egiten deulako erosketa. Orduan, xarma puntu hori baita badau, eta bezerok batzutan ez dakite menu luze baten ze jan behar duten osoa eta hori bere puntua dauke. Bueno, eta orain Sukaldea pasako gea eta hemen iten dugu plater berezi bat erakutsiko dizuen. Gaurkoan ingo deu zapoa, zurrukutuna krema baten sukaldauta. Zergatik, gaur egun hotza dalako eta holako platertxo kondu tortzen zaizkigulako. Errezetaren lehenengo zatik hasiko gea, eta lehenengo gauza salsa o zurrukutuna egitea izango da. Zergatik, bastante tardatzen dalako egiten, eta gomendatzen dut aurretik egiten badeu, aurreko egunetik, hobe izango dela aurrengo egunen errazago izateko. Hori iteko beharko deu, baratxuria fin moztu, tipula morea baita fin moztu, eta olio pixkatekin ondo sukaldatu 10-15 minututan, biguin egon arte. Hortxe hor daukegunen, ogie botako diogu moztuta, atzoko ogie erabiliko dugu gogorrago dalako, ondo hartuko dalako zapore gehiago, eta gero saltsa krematxugoa behar dalako.
Tipula baratxuri eta ogie, 21 minutu daukeunen ondo sukaldauta eta ogie bastante bigunda honen, momentu hortan botako ditugu espeziak. Hau da, india, piperrautza eta txorizero piparra. Horre gokiko dugu baita beste 10-15 minutu ondo sukaldatzen, zaporea dana batea betetzeko bezala. Behin hori eukita, botako dugu arraixalda, eta eukiko dugu 20-25 minutu sukaldatzen, dana bigundu arte. Saldaiteko oso erraza da, zapoaren ezurrak beharko ditugu, barazki txatitxon bat, egosi 20-25 minutu, eta ondo iragazi. Gomendatzen detena da, arraixalda asko ez botatzea, eta jun ikusten ze testura dauken. Ta oso gogorra baldin badau, arraixalda pixka gehiago bota, eta ordea likidoegi geratzen bada, gomendatzen dut pixka gehiago egostea, murriztu arte pixkat saltza. Gatz pixkat bota, eta gero ondo birrindu eta ondo iragazi, salsa krematsu bat euki arte. Orain zapoarekin jarriko gea. Lehenengo gauzen behar deuna da, zapo hartu, eta haragia atera. Hori arraindegik berak inaldizu. Eta behin zapo auki, olako tamainako raziotan moztuko deu, gero sukaldatzeko. Kasu honetan zapo beltza erabiliko deu. Zergatik, arraindegin beti zapo beltza baldin badau, zapo txurie baino goxogo izaten dalako. Zapore gehiago dauke, eta saltzarako pixkat indar gehiago dauke eta zapore gehiago ukiko do, eta goxogo geratzen da. Lekakin amaitzeko, inbehar deu, alik eta finena moztu, eta reserbatu segero egosiko deu 3-4 minututan, eta izango da platereko azkenengo zatie. Lekakin azkenen ez bagea inkapaz mozteko hain finak, aldeu bestera baten moztu, eta listo, ez da binolako arazorik mozteako. Bueno, gure sukaldaritza kasu honetan tradizionalagoa da, modernoagoa baino, ze betiko errezetak mantentzea eta olako platerak erabiltzea da gehien gustatzen zaiguna olako jatetxen, eta honea datozen bezerok gustatzen zaie baita tradizio puntu hori. Behin zurrukutuna bere eukita, botako diogu zapoaren medaioiak, eta sukaldauko deu 5-6-7 minutu gore puntun arabera. Hortxe eukita, leka botako diogu beste 2 minutu sukaldatzeko, leka ondo birrintzeko eta dana, eta gero goaz platerestea ja. Kasu honetan jarriko deu, plater zabala baten zapoaren medaioiak, gainen salsa jarriko deu, eta lekakin amaituko deu. Eta horrela izango zen gure platera. Bueno, Joseba, ona hemen gure zapoa zurrukutuna kremakin, eskerrik asko hemendik Ormaiztegitik, Kuko jatetxean, eta horrengoan arte eskerrik asko. Hau Iñaki, gora Kuko jatetxea, eta ikusi zu eze filosofia ona ez da? Merkatu ahun, ona erosi, goxatu, mai gutxi, eta handan fundamentu daki. Gora zue, jarraitu horrela eta gora goierria. Bueno, ikusi zu olarrua zertan gelditu dan, Makarroia gora gaitego eta olarrua berra gaitego. Baino, hau gelditzea, gauza erra. Ingo deuna da, beitu, hemen olioa dakat, arituak pregitzeko. Hemen ura, arrautzak egosteko. Eta hemen, beste sartaia, pasako duelako hanka hemen pregituko dugu platera aratzeko. Hemen, zuek ingo zuena da, pure patata, ikuste zuen bezala, hemen daka ja. Patata, gurina, irina, pixkat epeldu deudan agurtu eta egoteko, eta ingo zuena birrendu, gatzan puntua jarri, eta intxaur moskatua, pixka bota gatza bezala. Ez bota hori dena, bestela zapuztu ingo dugu. Eta, gio dakau hor, bestalde, aliole jaiteko. Arrautza ja hor daka, txorrota olioa nahikoa, zeatik gane bai bota dugu, baratzuriak konfitatzeko erabili dugun olioa. Botako dugu horreare bai, gatza, rast, eta bilok, batek hau birrendu eta bestiak hori, bale? Hone gatzik ez daka, bale? Ados. Pixka bota. Bueno, gatzik ez daka, ez da batek ez bestia. Eta hemen ingo duna da, arituak regitzen jarri, eta arrautzak bai egostea. Dena martxan. Lago baze? Venga, ekin, eman eurra. Bueno, bikote, eta zuen. Zein da kantu ikutxunena? Ber, azkenengo 10 gehi bat disko honena. Ba, nirea... Ziklikoa. Ba, zaila da hautatzea, baina... Nik errango nuke ez naizena bestia. Kantu honek ondo markatzen duelako transizionea estilo berri ontara. Eta, zuretzako? Eta enea dolua. Dolua. Bai, nik uste elektroa experimentatu dugu asko kantu honetan. Teknoa ere sartu dugu horretan, gitarrarik ez da. Eta hori nahi ginuen kantu bat gitarrik gabe. Eta orduan asko gustatzen zait. Gitarra izan da, ze tokatzen zaikitea kantu hortan? Teklak. Teklak Eta itea, azkenan vale. gitarra ez jotzea kantu batea importantea atxemaiten nuen. Sustut elektroa
sartzen ginuelako album horretan. Eta hori zein darra emeteko elektronikai, Bai, eta tokia usteko teklei. Ezkenan gitarrak badu frekuentzietan hartzen du pila bat Indarra toki. asko eta zapaldu egiten du Bai, gehiena. eta orduan hori kentza usten du kriston lekua. Bueno, eta jendiai, zein da gehien gustatzen zaion kanta? Hor beti goten da kanta bat esatezuela, ostra, aurtengo udako kanta berezina guri hau izango, holtzazpin, ze kantu eskatzen dizue gehiena jendiak? Guk ditugu bideoklipak ez bortxaz pentsatzen ginuelako poperoena atzelako, baizik eta bazuelako sentsu bat klipa bat egitea. Baina hor, gu kantu bat udarako egina piskat, jaiten albadut, gauero, aipatzen du gaualdiektako ahemanak eta bai, ikuste udarako kriston kantu bat zaiten alko litaikela. Eta hau ere bideoklipa batekin aterako da. Bai, spoilatzeu zu. Bai? Bueno, eta bideoklip hortan, ze topatuko dugu? Ni pare bat ikusitut, bat denda baten... Bai. Hori da, horietako bada, Ez, hor berri bat izanen da eta hor festa bat izanen da etxe batean. Bai. Eta Mario Lezaunek du bideoklipa egin, Bai. gurekin eta bere bilurenekin. Eta bai, hor aurkituko dira jende pila bat, festa egiten, Gure etxe batean lagunak, eta... ondo. Bai, ezin hobe. Eta bai. Bueno, eta nola badaldator, ni beti galdetzen, ez dakit ere aurre hola izatea, aurrengo semia eukitzu bigarrena eta ze, urrengoa ze. Baldator, musikeruak beti hola, zabete, zoze plazara hartzen dezunean, motxilan badazkazu, ia gauza gehiago prestatuta, ez da? Bai, pentsatu ditugu single batzu behitz ateratzeko ez dakit urte bukaeran Durangorentzat, baina orainik deus ez da prest. Ari gira guk lan egiten bementu berean. Azkenan urte bat pasa sortu dugu album hori, eta denbora asko eman dugu album hori sortzeko. Eta hor pausa txiki bat egitea utatu dugu sorkuntzan berean. Bai. Eta, lan asko da. Denbora ematen du bai. Bai. Bai, lan asko azkenian, ez Beraz, da? orainik deus prest, baina... Gauza asko motxila, baina dana plazaratu Bai. gabe. Bueno, banikoa plateran bila, aigea bukatzen, Guain ja dana listo da gaula. Ezin hobe. Oi, ez dut eman hori. No, Bai, zatu horretan da. dut. Bota aldezu, pixka Bai. bai. Vale, ados. Bueno, hemen, inbiar deuna da. Baitu, multzo desberdintzen jarriko. Alde batetikan, jarriko jo, pure patata. Baitu, pure patata, moria, ahi. Berezia. Eta bideoklip berri hori, noiz ateakoa? Ez dugu data finkorik, baina apirila inguruan aterako dugu bai. Bai, uda intzi. Hau da gure asmoa bai. Osea, segituan, ja martxan zaudete orduan, ez da? Bai, hori da. Lanak inda, grabatuta da, o montaia egiten nahi dia, o nola dago? Bai, deia montaketan bai hor. Ari dira, lanean atope. Hori ere bai, beste norbait egiten dizu, esen laguntza dizu gauza hori denak prestatzen. Gure taldean bada beste bat, komunikazioan bizkit trebedena eta estapenetik gure iduli guzia kudeatzen duena, haitian nola garrai deitzen dena. Berak argazkiak, gure sare sozial guziak kudeatzen ditu. Eta hor Mario Lezaunekin ere lan egiten dugu. Mario Lezaun berak ditu klipa ideiak eta dena sortzen. Eta gure laugarren klipa da berekin, beraz gure laguna da eta plazer haundi bada berekin lan egitea. Itxuguna jarri bergaitu, Itxuguna jarri bergaitu, itxura hartzen nahi degau, Bai. Arrautza falta zaigu hor, arrautza, Dundia. mantxe garriko deula. A ber, zemuz bildu dituken arrautzak, A ber, agarrenengo bateako de bonea. Itxura garrak, A ber, hau batzutan ez tekerreza izaten, Bai. Artista lan egin behar dia hemen bai. Atera behar deu. Zan deunako apiluen gabe balin badao, guen olite jau, tak, eta ja, askatu itego. Bestela ez da izolko apilua botatzen, da nik treskantzak etortzei ja. Arri egitzen deun hau hain, barrukua biunia, eta kanpokoa inda. Vale, goiara bat hartuko dit, betatik ateatzeko. Zautxi, Ez iztio gautxi berre. Hautzten baek iria ekulpa, bildu dugu. Hau mentxe, arrautxatzua, vale, hau honea, hau, sakarrontzira. A ber, aukeratu perezil pusketa bat atea hortikan, polita. Hau. Bai,
botako deu, piperra hutza. Aizu, olarroi beti agondo jote Ez, zaiola. dena ez. Dena? Ez. Olako puska bat ez? Edo Bai, dena? jarri hor, tontorria. Hor, argina otarren bandera. Ondo. Eta hemen, olarru bai beti gatza potoloa pixa dut etortzaio, no? Bikote, eskerrik asko. Ba, mila Etorri esker zuri, zuri, baita Hori handi zegoen. bat, eta ea, ikuste jaun. Bai, mila Nun esker. baiten. Gaur ezin dut Bilbao joan, baina beste baten ea ikuste izueten. Ados? Bai, pasagez. Agur lagunak. Aio. Jo.